Ia, ikusi dezagun ariketa hau nola egiten den. Esaten digute, hemengo sarrerako iturria 2 voltio direla, eta begiratzazue, bi resistenzia hauek eta tartean zener diodo hau. Eta eskatzen digute 3 gauza. Marraztu diodoaren ereduak, bakoitzak dentzako ebazpena egiteko, gero VI-ren tensio tarteak detektatzeko ereduen aldaketak noiz gertatzen diren ikusteko, eta marraztu hemen VO tensioa VI honen arabera. Vale, orduan, hasiko naiz, azaltzen, pues nola egin dezakegu. Ia, ni erditik kendu behar nahi da bizi. Hau ere igo behar dut onutza xo. Eta orduan, hasi behar gea. Diodoaren 3 ereduak marrazten eta bakoitzarentzat ebazten. Zener diodoa, beraz, hau egon daiteke on, diodo normal bat bezala, 0,7ko iturritxoa ereduarekin, egon daiteke moztuta edo egon daiteke zener. Orduen, probatu dezagun lehen da bizi, moztuta, erraxena delako. Probatu ezagun moztuta, hau 2 voltio izan da. Hortarako, jarri behar dut eredua, hortarako daukat. Hau hemen, eta hasiko naiz ja, hemen gauzak marrazten ia nola ateratzen diren. Orduan, suposatu dezagun, diodo hau dagola, moztuta, horrela egongo zen. Orduan badaukago hemen 2 resistenzia hauek serien, hau 2 voltio baldin bada hemen tensioa izan behar dira voltio bat, ia, txukunago ja ezten dudan, voltio bat. Hau izan behar dela, sarrako tensio zatitzaile baten formula. Resistenzia hau zati 2 resistenzien batura. Kilomio bat, gehi, beste kilomio bat, eta hau da, pues, voltio bat. Bale, konfirmatu dezagun, erabili dugun eredu honen baldintza betetzen den edo ez. Diodoa moztuta egotea, esan nahi du bere tensioa, VD tensioa izan beharko dela 0,7 voltio baino txikiagoa. Eta horrei betetzen da, ia VD diodo honetan, eredu honetan zan, azpira begira zegoen, bera zan, tensio hau ken hau, VD da voltio bat ken 0, hau 0,7 voltio baino txikiagoa da, ez da betetzen, beraz, ez dago moztuta. Venga, ia orain probatu dezagun zener, probatu dezagun ia zener dagoen. Orduen ia, ustazue, bai, marraztu behar dut. Hemen zenean, zener. Diodoa zegoen azpira begira. Ja, begiratu ezagun. Azpira begira dago, beraz, zener eredua hemen gogoratu beharko duzue dela. Dela muturretik tensio altuena, hemen mutur txikiena, horrelaxe, zener egongo balitz, horrelaxe egongo zan, Horrelaxe egongo zan. Eta hau da, 5 voltio norabide honetan. Plus, minus. Diodoa azpira begira dagolako. Zener baldin badago horrelaxe egongo zen. Orduan hemen 2 voltio izan behar ditugu, hemen minus 5 voltio, hemen 0 voltio, beraz, intensitate hau zuzenean kalkulatu dezakegu. 2 ken minus 5, zazpi, zati mila, zazpi miliamper. Zuzenean. Edo igual, bai, horrela jarriko dut. Hemengo intensitatea ere kalkulatu dezaket. Hau, gouruntz begira, intensitate hau izan behar da 0 ken minus 5 miliamper. Hau kilomio bat delako. Beraz, intensitate hau izan behar da bien batura. 7 ken 5, 12 miliamper norabide honekin. Eta zener ereduaren baldintza zein zan? Intensitatea izeta muturritik sartu beharko zaio. Hau da, horrelaxe sartu beharko zaio positibo. Eta zer gertatzen zaio? Ipurditik sartzen zaiola. Beraz, izeta dala minus id, izeta da, zer da? Negatiboa. Oida, izeta sartzen zaio ipurditik. Beraz, ez da betetzen. Minus 12 izango zen, orduan ez da betetzen. Ez dago zener. Bale, orain geratzen zaigu, probatzea on eredua. Hortarako, ja zabatu behar ditut hemen kalkula hauek. Onutzaino, adibidez. Horlaxe, honek 2 voltio jarretzen dizaten. Hau da off ereduaren, hau da zetarrena. Eta probatu dezagun orain, segundo bat. Ja, hauek aukeratu. Aukendu eta aukendu. Orain txebai. Probatu dezagun orain on egotea, bale? On egoteko, hau egon beharko da, horrelaxe, 0,7 voltiko iturritxoa horrelaxe, ipurditik muturrera, 0,7 voltiko iturritxoa. Eta hemen baldintza da intensitatea ide hau positiboa izatea. Venga, kalkulatu ezakun. Bale, hemen 0,7 voltio baldin baditugu, hemen 2, ken 0,7, 1,3 zati mila, intensitate hau 1,3 miliamper izan behar da. Bale, hemen 0,7, hemen 0, beraz,
intensitate hau norabide honekin izan behar da 0,7 zatimila miliamper. Bale, baditugu norabide hauekin. Beraz, intensitate hau ID izan behar da, intensitate hau, I bat, 1,3 miliamper, 1,3 miliamper, ken beste hau, 0,7 miliamper, hau izan behar da, 0,6 miliamper, edo 600 mikroamper, edo, bai. 600 mikroamper positiboak eta norabide honekin, beraz, ID positiboa da, eta betetzen da eredu honen baldintza. Beraz, diodo hau, zirkuito honetan, gidatzen dago, eta bere eredua 0,7 voltioko iturritxu hau da. Vale? Bigarren galdera zen, kalkulatzea VI-ren tensio tarte guztiak diodoa 3 eredutan sartzeko. Vale. Venga, ja. Ezabatu behar ditut hemen gauzak. Laxe, kalkula hauek enduko ditut. Hori da, hauek ere bai. Segundo bat emaida hortxe. Bale, orduen, VX zenbat balio beharko du, hau moztuta egoteko, edo gidatzen egoteko, edo zener egoteko. Ja, begire, pentsatu dezagun hemen, hau moztuta dagoela. Orduan, hau moztuta egoteko, diodo moztuta egoteko, hemen izan beharko dugu 0,7 voltio baino gutxiago, edota -5 voltio baino altuagoa tensioa. Eba, 0,7 voltio baino txikiagoa, edota -5 voltio artean izan beharko da tensio tarte hau, nodo honena, zirkuito honetan, hau moztuta egoteko, off egoteko. Beraz, zirkuito honetan, hemen 0,7 voltio izateko, hau moztuta dagoen bitartean, ikusten duzue hau tensio zatitzaile badela, eraz, mentxe, hau ezabatu behar dikitut, zein horrein ez dira 2 voltio, baizik eta VI orokorra. Orduen hau, moztuta baldin badago, tensio zatitzaile badaukagu. Eta hau 0,7 voltio izan arte moztuta dago. Eta hori lortzen da, VI, hau, birresistenziak berdinak direnek, ikusten duzue, hau denean 1,4 voltio gertatzen dela hau 0,7 voltio izatea. VI hau baino altuagoa baldin bada, hemen tensio altuago izango genuke, eta hau on egon behar da. On egon behar da. Aldiz, goazen off ereduaren beste aldera, -5. Hemen -5 voltio izateko hau moztuta dagoenean, tensio zatitzailea daukagu, eta hau izan berko zen -10 voltio, tensio zatitzailea delako. -10 voltio baino txikiagoa baldin bada tensioa, hemen tensio bajuago bat izango genuke, beraz zener egongo zen. Beraz hemen zener egongo zen. Eta tartean off. Ulertzen dut azkar nabilela, eta ulertzeko denbora pixka bat behar dela, baina zuek pentsatzeko hemen txedaukazue emaitza, bale? 1,4 voltiotik gora, hemen 0,7 voltio baino gehiago izango genuke, beraz, on egongo zen. -10 voltiotik azpira, hemen -5 voltio baino gutxiago izango genuke, beraz, zener egon behar da. Tartean, 1,4 eta -10 voltio. Tarte honetan, tarte hontako tensioa izan behar dugu hemen, eta hau moztuta egon behar da. Bale, orden, bigarren galderaren erantzuna hauxe izango zen. Eta azkenik esaten digute, marraztu, irterako tensioa sarrera horrelaxeko funtzio bat baldin bada. Ia, hemen, marrazten badut funtzio hori, VI baldin bada, -6 gehi, hori, bale, hori marrazten badugu, denboran, iagoazen, ia. Hau denbora baldin bada, hau tensioa baldin bada, T0an daukagu hemen -6 voltio. -6 voltio. Eta hemendik hasten da zuzena eta hilegatzen da. 100 milisegundotan, 0,1 segundotan, 0,2 zortzi. Zortzi ken 6, 2 voltio. Beraz, hemen, 100 milisegundotan, izan behar ditugu 2 voltio. Demagun, hemen daudela. 2 voltio, hemen. Eta hemen zuzen da bizan behar ditugu. Nola atatzen den. VI hausi izango zen, tarte horretan esaten diguten bezala. Eta esaten digute, marraztue VI honen arabera, bale? Bea, kolorea aldatuko dut. Koloreak nola aldatzen dira? Hemen txe, gorria hau hartu ezagun. Beste hau. Ia, VI ikusi dugu, -10 erretik 1,4, -10 etik 1,4, onutzaino, dago moztuta. Eta moztuta baldin badago, VO izan behar da VI-ren erdia. Moztuta dagoen bitartean, tensio zatitzaile badako, beraz, VO izan behar da erdia. -10 ez da hilegatzen, beraz, -6an dago moztuta,
hemen minus hori voltio izan behar dugu. Eta 1,4 arte, VI denean 1,4 denbora honetan, demagun hori gertatzen dela hemen, puntu honetan, denbora honetan, ia. Denbora honetan, onutzaino dago moztuta, eta VO da honen erdia, 0,4 adibidez, hemen. Minus irutik horretza, VO izango zen, tensio zatitzaile horret erantzuna, ia, zuzen hau nola egiten dudan. Gutxi gora bera, ulertzen da ez? Horrutzaino, ziren, 1,4tik gora, bira, 1,4tik gora, hau da 0,7 baino gehiago izango dago, gidatzen, on, eta VO izan behar da 0,7, hor finkatu behar zaigu, hortik gora izango da 0,7, onutzaino elegatzen da barkarri, beraz, ia, horixe izango zen, hauxe, hemen zuzen bat, eta hemen zuzen bat, onutzaino. Hauxe izango zen zirkuito honen erantzuna.